Zauri erreferente bat izan da, abortatzeko eskubidean Euskal Herri mailan. Horregaitik ere, osteguneko mahai inguruan Oiane Lopez izango dugu. Oianek bai adieraziko du zein izan zen Basauriko borroka eta zelan jarraitzen duen azkenean borroka horrek hori sustraituta dago. Mugimendu feministan eta hemen, eta tokiko aldarriak nola nazioarte mailan bebai eduki dezake erantzukizuna eta aldrebez, ez? Eta azkenan zeintzuk izan diren estrategia desberdinak, borrokak, azkenean ulertzen dugulako danak elkarrekin gure eskubideak defendatzen jarraitu behar dugulako. Batetik badaukagu erakusketa, non irudikatzen dugun, batetik zein garrantzitsua da abortatzeko eskubidea defendatzen jarraitzea, eta zehazki Ertamerika eta El Salvadorren kasua ditugu agerian, Beatrizen kasua El Salvadorren barne, gero Europako egoera eta estatu mailan bai zelan dagoen abortatzeko eskubide hau. Eta bestetik hau sakonean lantzeko eta pixka solasaldia zorrarazteko ostegunean, zeitardietan hitzaldi bat izango dugu, eta pixkat nola egungo testu inguruan eskuin muturra nola oldartzen ari den, eta honen aurrean nola mugimendu feministak emakumeen eskubide guztiak defendatze ditugu, abortatzeko eskubidea horren barne, azkenean gure gorputzaren erabakiaz ari garelako, gure autonomiaz, eta zein estrategia dihardugu defentsa honi aurre egiteko eta zein garrantzitsua den borroka guzti hau elkarlanean egitea mundu mailan.